Biltzar honetan parte hartzeko gonbidapena egin zidatenean, gogoeta bat eskatu zidaten euskara batuaren eta euskaltzaindiaren etorkizuneko erronkei buruz, eta nik gogoeta hori EITBko komunikatzaileekin batera egin nahi izan dut. Bederatzi terdiak jota dauzkagun ezkero, eta hementxe zain daukadan ezkero Euskal Herriko Unibertsitateko errektore anderea, egun on, Nekane Balluerka. Egun on. Iñaki Gartzinuño, ZEDEK Bizkaiko enpresarien burua. Egun on. Egun on. Mikel Oribe, Bizigai elkarteko burua hementxe daukat zain, beraz, egun on, Mikel. Kaixo, egun on. Maria Jesus Mujika, Osakidetzako zuzendaria hementxe zain daukat, beraz, egun on, Maria Jesus. Egun on. Maria Solana, Nafarroa Gobernuko bozeramailea hortxe zain daukat. Kristalaren bestaldean, Iruñean zaudelako, Maria Solana, egun on. Egun on. Eta nik uste dut hitz egin beharko genukeela, mugez, ezta? Gure lanean aurkitzen ditugun mugez, eta hizkuntzari eskatu behar diogun malgutasunaz ere, ezta? Eta muga eta malgutasun horietan nire ustez batzuk, esparru batzuk badaude, edo bat bereziki, eta da zuzentasunarena, horrek ez du malgutasunik, eskaintzen, zuzenak izan behar dugu, bai ala bai. Bai iruditzen zait gure lana zubigile lana, egitea dela. Azkenien, kontakizun bat egiten duzu momentu baten ze pasatzen dan, eta etxekueri helerazti. Orduan, irisgarritasun bat behar dut, eraginkortasun bat behar dut, nire hizkuntza horretarako baliagarria, izan behar da, eta horretarako erregistro ezberdinetan, mugitzeko, aukera izan dezaket. Lehenengo galdera, informatibo bateko platuen gauz, informatibo bat aurkezten zabiltz, Iban, hor, iruditzen zait, ja, nahiko pautatuta daukagula, estandarra dala, azterketa bat egiten badute, estandarri, gauza batzuk ja, Esparru zurrunagoa da zentzu hortan, ez? Bai, Ezarria dago. eta euskarazko horri buruzko eztabaidan hori ja gaindituta daukagulako, eta horren beharrezkotasuna danok, dakigulako. Orain, salbuespenak salbuespen, zuzeneko, kontakizunetan, eta orduan hor, ze malgutasun dau? Eta esate baterako, adineko pertsona bat, hau ez da erreza. Zuzenien, ona, gure erantzunek, gure galderen erantzunek egiten, eta orduan momentu baten, ikustezu ez dagoela eroso edo ezin dela, nik ez dakot inongo arazorik momentu horretan, euskalkira, joateko. Bestela agian ez dago elkarrizketarik. Ez? Aurrez aurreko horretan. Orduan, malgutasun horrek noraino du, ez? Eta mendeurren honetan agian etxeko lan bezala, jarri nahi genieke zer egiten duten, gutxi gora behera argi xamar, baldin badago ere, nola egiten duten ere, eta nork egiten duen ere, jakin nahiko genukeela hori batetik. Bai, komunikazio lan hori, eta miresmen osotik be bai, eta egiten dan, lan guztiaren, aurrien, zubi lanetarako prest gauzela esan be bai. Nik Euskaltzaindiari eskatuko nioke gaztelaniaz askotan, egunero jasotzen ditugu gomendioak Fondeo B B V aren eskutikan, aktualitatearekin loturiko gaien inguruan. Orduan, Euskaltzaindiari ere horrelako zerbait eskatuko nioke, ez? Puri-purian dauden gai horien trataera nola egin daitekeen, zein den modurik zuzenena, ze joera dauden onetsiak edo ez, pixkatxo bat horren inguruko gomendioak ematea. Bai, beraiek webgunean, argitaratuta, edo, geuk ere geure zalantzak galdetzen badizkiegu sare sozialen bidez, horretara egiteko. Bai, ni ados nago azken puntu horrekin, nik adibidez eskatuko nioke Euskaltzaindiari sare sozialak gehiago erabiltzea, erabiltzaileon zalantzak argitzeko. Eta kontua ez zen izango adibidez, nik galdera pribatua bota Euskaltzaindiari eta eurek, erantzun pribatua bota niri, baizik eta nik galdera bat egin haiei eta eurek komunitate osoari botatzea erantzun hori. Ze gerta liteke nire gaurko zalantza biharko zalantza izatea. Orduan, bihar zalantza hori izan dezakenak topatuko du erantzuna aldez aurretik ja. Eta gainera ez bakarrik sare sozialen bitartez. Norbaitek galdera bat egiten duenean, erantzuna jasotzen du, norberak berea, gero zabaldu egiten da sare sozialen bitartez, baina baita ere euren esku egon daitezkeen tresna guztien bitartez, euren webgunea, zuk aipatu duzun moduan, edo aplikazio baten bitartez. Eta baita ere nik eskatuko nioke Euskaltzaindiari proaktiboagoa izan. Alegia, hasieran aipatu daba, gai bat gaurkotasunean gailentzen bada, ikusten badu albiste bihurtu dela, momentu horretan bertan norbaitek plazaratzea horren inguruko gomendioak, gai hori nola tratatu eta zeintzuk izan daitezkeen modurik onena horren inguruan idazteko edo hitz egiteko. Guri beti esan doskue sendaezina dala, eta bueno, ba, gure helburua dala egonkortu, eta ikusten duzunean kasu batetan lortu dala, ba, hori guretzat oso importantia da. Baina denbora bat pasa beharko da, ba, aukera terapeutiko estandarizatu bat izatera heldu arte. Minbizia daukan pazienteari bere linfozitoak erausten zaizkio, linfozito horiek laborategian eraldatu edo programatu egiten dira ingenieritza genetikoa erabilita, eta gero berriro txertatu egiten zaizkio eraldatutako horiek orain badaukate ahalmena ezagutzeko bereziki tumore zelulak eta akabatzeko. Guk argazkiak jasotzen ditugu, ehundaka egunero, eta argazkia ateratzen duenak ustez izen bat ipintzen duan, aurreko batean Burguete, ez da? Eta, bueno, Auritz, ez? Baina gero ofiziala zein den, zein ez den, ETB baten, ETB bin, eta hor ibiltzen gara, ez da? Ni gainera goierritarra naiz, eta hori Euskaltzaindiak erabaki zuen Etxegarate, guk Etxegarate zena, Etxegarate. Eta orduan, bueno, nire aitak esaten zuen, ez da, beti izan da Etxegarate eta orain Etxegarate zergatik. Aita, esaten nuen, aite, ba, adituek hori esan dutelako. Andoni, adibide gehiago badauzkagu, ez da, adibidez Araban ere arazoak izan ditugu azken aldi hontan izen batzuekin. Bai. Izen aldaketa horiek, ez da. Nik lehen Etxegarate aipatu dut, baina hori, ez, Langraitz eta bain Langara eta beste bat, eta askotan gainera ustez, ez, hori oka, ez, baina gero pasatoz urtegietara eta ez Langraitz zena, Langara da. Baina dena den, nik uste dut behar dugula gauza batzuk argi izatea, ez da, eta termino batzuk adibidez, meteorologian badakigu termino asko erabili behar ditugula, eta behar dugu kasu batzuetan zehatza izatea definizioa eta termino zehatza, ez, batez ere adibidez abisuak eta ematen ditugunean, ba, batzutan adibidez Enbata herri batzuetan, batez ere noski kostaldeko herrietan, ba, gauza ezberdina izaten diote. Adibidez, edozein haize aldaketarin bortitza den heinean, ez? Eta, claro, abisuak ematen dira enbatak arrisku bat ekartzen duelako eta beraz, nik uste dut garrantzitsua dela hiztegi batean enbataren definizio zehatza azaltzea, nahiz eta gero herri batzuetan, ba, bueno, ba, bai, behar dituen haizeak eta bai, hori garrantzitsua da gure lanerako eta gero noski komunikatu behar dugunez, bai, jendeak argiago izatea termino horien atzean zer dagoen, ez? Bai. Eta beste bat, zu esan duzu, ez da, abisuak, baina zenbat kostatu zen abisua, alerta eta alarmaren arteko hori, ez? Lortzen ari gara, nik uste dut. Borroka hori. Meteorologian, termino batzuk batzutan berriak azaltzen dira nolabait esateko, ez? Duela 10 urte baino gutxiago azaldu zan ziklogenesi leherkorra, eta ez geneukan euskaraz hitz bat hori esateko. Gure izaera itsastarra erakusten duen kirola. Beste inon ikusiko ez duzuna. Munduko estropadarik ikusgarrienak. Laster, ETB baten. Ana, ba, bentsa dauzkagu erraldoiak eta hauen pixua eta zurruntasuna egia esan gure sorbalda gainean eramateko, ba, pixu handi xamarra daukate, ez dira nolanahikoak, eta behar bada Euskaltzaindiari hori eskatu geniezaioke, ezta? Beraiek hartzen dituzten erabaki zenbaitutan polemikoak edo oro har hartzen dituzten erabakiak, ba, geurera pixka bat gerturatzea, aldi berean geuk ere jendearenganako, ba, hurbiltasun gehiago izateko, uste baitut Euskal Telebistak bai egin duela eta egin dezakela horretan lan eraginkorrik. Ba, zalantzarik gabe, nik uste dut gainera, ba, urteetan hasieratik esate baterako, ba, kirol transmisiotan eta kirol hizkuntzaren garapen hortan, ba, Euskal Telebistak bere biziko garrantzi izan duela, bai erdaldunen artean eta bai euskal jendearen artean ere bai, ba, jokoz kanpo bat esate baterako horren baliokiderik ez zan existitzen, ez da hor zai erabiltzen gendun bai euskaldunok eta erdaldunek ere bai. Orduan hori normalizatu egin zan, berez arrotza zan zerbait, normalizatu, bereganatu eta hedatu erabat. gaur egun arte. Horretan bada bitxikeria oso polit bat eta txirrindularitzarekin lotura duena. Daniele Pontoni urte askotan Igorreko nazioarteko ziklokrosera etortzen zen eta irabazi egiten zuen gainera. Eta gero Euskal Telebistak berari bidaltzen zion bideoan han beti lasterketa burua ikusten zuen eta entzuten zuen eta hitz horiek behintzat ikasi egin zituen. Eta horrekin batera uste dut kalean eta jende askok onartzen duela Euskal Telebistaren bitartez ba esate baterako arrabola, haize babesa, horrelako kontuak, gurpilean joatea zer den eta bar, zela, hitz teknikoak ere ikasi egin dituztela eta horren bestez hor lana ere badago, ez? Nik uste bai medio bietan, ez da, baita, bueno, prentsan ere bai noski, baina gu, esatari bezala, bai telebistan, bai irratian, bueno, lana egin dela, ez da, zentzu hortan, eta jendeak barneratu egin duela. Euskara batua hedatzeko tresna eraginkorra izan dela esango nuke nik EITB talde oso osoa. Bai, zalantzarik gabe. Autokritika ere egin behar da noski, ez dezagun espero dana guregana etortzea, guk ere pauso eman behar dugu. Aurrera, azkenean, hartu eman hori errazte aldera eta sakontze aldera beti ere aberasgarria dalako. Beraz garbi dago, elkarlanerako prest gaude. Hoi da. Eskatu eta eskaini egingo dugu. Hori egingo dugu. Edozein egoeratan, jaietan ere bai. Ez, eskerrik asko, beti da ez. Ez dut nahi, beti da ez. Ez ukitu, beti da ez. Bakarrik egon nahi dut ere, beti da ez. Iritzi aldatu dut, beti da ez. Jaia ez da aitzakia. Alkohola ez da aitzakia. Emakume sentitzen dugu impotentzi bat honen justizune aurrin. Gaina ikusten dituzu nola atera diren espetxetik eta esaten duzu, Jesus, zer da hau, ez? Eta bila joan da gainetik jendea. Eta espero dugula gaurkoa ez izatea zerbait puntuala, baizik eta jende guzti honen babesa sentitzea eguneroko eraso patriarkalak daudenean. Guri adibidez kiroletan, bueno, urratsak ematea egokitu zitzaigun eta terminologia berri bat ia-ia asmatzea. Horretan oraindik ere eztabaida badaukagu eta askotan heldulekuak gazteleratik hartzen dira, ahaztuta Frantziako erreferentziak, frantsesaren erreferentziak. Eta hor beti izaten da euskera batua baldin badugu, ez? Hego iparralde, nondik heldu, nondik jaso eztabaida hori. Gure lana ere nolabait pedagogia egitea da, eta zuk esaten zenuen hori, ez? Kiroletan azkenean hizkuntza propio bat sortu da eta hizkuntza hori normalizatu da, gurean, eta gurean normalizatu denez kalean ere azkenean normalizatu da. Gurea komunikazioa da eta heldu egin behar dugu entzuleengana. Gainera guk irudi heldulekurik ez dugu, orduan guretzat oso garrantzitsua da komunikatzea. Komunikatzean ze hizkuntza erabili behar dugu? Euskera jasoa, korrekto hori, zuzen hori. Batzuetan sumatzen delako behar bada gure euskera batzuetan elite baten euskera dela, eta behar bada euskara ikasten ari diren horientzat ere, batzutan pixkat arrotza egin leike gure hizkuntza bera hori jasoegia delako. Oraindik ere Euskaltzaindiari bai eskatu behar zaio urratsak ematerakoan, bueno, arauak eta gramatikalki eta, bidea ia nahikoa jorratuta badago, baina entonazioa, hor irizpideak, noiz finkatu behar dira edo hasi egin beharko da eta guztion artean bide hori egin, ez? Baina hor adibidez nik gabeziak eta handiek ikusten ditut. Bai, ze entonazio horretan eta ahozkera horretan oso argi izan genuen hasiera batean behintzat jotak jota esan behar zirela, ez? Jaia ez, jaia, jaialdia, guzti horiek argi bai, baina beste guztien ez dago irizpide orokor bat denontzat. Kirola egiteko zaindu behar izaten zu, ez? Janaria zaintzen duzu, ez? Bai, hori da. Beti zaindu izan dut pixkat, eta bueno, aurten ja hasi naiz nutrizionista batekin lanean. Ah, bai? Eta orduan, bueno, orain gehiago. Hemen daukat ura edo salda nahi duzuena, egosi ingo ditu dilista hauek garbian, ezer gabe. Eta esandakoa, gutxi gora behera beharko ditugu 15-20 minutu zuek ikusi. Eta gero birrindu egin behar ditugu. Hartu, birrindu egingo ditugu eta izango da holako, ore pasta bat atarako zaigu, lodi xamarra, ze honek ura zurgatuko du. Ur pixka geratzen bazaio kendu egingo diogu ur hori. Tapa jarri. Honi gatza botako diot, gatza bota behar nion. Eta hemengo duguna da, kuia hori, bueno, kalabaza hori, salteatuko dugu. Zeratik erabili behar dut kuia eta ez kalabaza, edo zeatik ziazer bat ez espinaka, edo zeatik barrengorria eta ez txanpiñoia. Biak ondo baldin badaude, ez? Zein bultzatu behar dut? Kuia esatea, ziazerba eta barrengorria? Eta gero bestaldetik baita ere, badago azken burukoak. Zergatik azken burukoak eta ez postrea ero deserta? Guk hor eguneroko programatan ikusten ditugu, nolabait esan, ez dut esango arazoa, baina bai gabeziak, ez da. Eta da, bueno, kale hizkera. Kale hizkera gaur egungo gazteek, globalizazio garaian, ez bakarrik erdera, baizik eta ingelesa, eta bueno, beste hizkuntza askotatik hartzen dira maileguk, ez ja hitz konkretutan, baizik eta esamoldetan, ez da. Eta kuriosoa da, adibidez, WhatsAppez eta jasotzen ditugun zera, mezu eta feedback horretan askotan, bueno, zer erabiltzen dira euskalkiak, ez da? Bai, etengabe hortan ari zara, jende, leku ezberdinetako jende daukagu entzule. Bai. Eta orduan hortan denetik jasotzen da. Nola bilatzen dugu, nola hurbiltasun hori, berotasun hori, jendea nolabait esan, jendeak ez dezan, jende gazteak ez dezan eduki nolabaiteko erreparoa, ui, euskaraz entzuten ari naiz, badirudi azterketa pasa behar dudala. Nik uste guk hori lortzen dugula, ez, bestelako Bai, nik uste dut hortan gakoa dela, eta ezinbestekoa nire ustez, oinarri bat eukitzea noski, eta gai izatea estandar hortan, errex moldatzeko, baina gero, bueno, aldi beren bat-batekotasunen nola hitz egean, ba, norbeak ere bere uztatik eta, bueno, bere hizkuntza joera natural hortatik ere jarri behar du, nik uste dut. Ba, badaude zenbait korrente nun badirudin goitikan esan behar dan gaztiek nola hitz egin behar duten, eta hizkuntzaren eredua ez da hori. Herriak egiten du azken finean guk erabili beharreko hizkuntza, ez? Bai, Jakina gure ardura badaukagu, baina goitik bera aginduk ematen haitzeak ez dauka zentzurik. Aurrekon ikusi nun bat Donostin, Kontxan korrika, desastre. Nere ustez hori runnerra baino, baldarrunner bada. Bera. Adibidez, holako batzuk sortu eta jarraituko bagenu bide hortan. Bai, kontua da sortu eta jendeak bere egin behar duela eta gero Eta hortan guk ere astero astero gure ekarpentxoa egite dugu Euskaltzaindian 3 hitz berri sortzen ditugu. Bai. Eta bide hortatik Euskaltzaindia hitz eskatuko zenioke datozen urtetako. Baina ez digute pitu kasu egiten. Bueno, nik eskatuko nieke gutako norbait urgazle izendatzeko edo ez dakit, ba. Ez dugu ezer esan Gerarrengatik. Ez mintzeko. Zure ohia da? Ez, ez da. Hark nahi bai. Jakiten duenean urteko depre hasiko da, eh? Bai, gaixoa. Zer ez doa? Ai ba, niri nola dit Gerarrek. Masailean duen orezta horrekin. Ai, ez dakit, nik zakila miazkatuko nioke, ez dakit. Barkatu? Baina zer? Bai, benetan. Oksana, mola dit zure hizkerak? Erotismoa ez dator hemen. Erotismoa ez dator. Ah. Bueno. Ze aspergarria da ez da kontua. Behar bada Euskaltzaindiak ez da, erotikoagoa izan beharko luke, ez? Bai, erotikoa. Bai. Ez? Edo sexuala zuzenean. Sexualagoa, ez? Sexuala, Baina Euskaltzaindiak pixka badaukala irudi hori korta rollos pixka badala, ez? Justu hoberenean zaudenean, pum, etorri eta beti ezkor bezala, ez? Bai. Hombre, eta izan bada, ez? Bada. Ez da? Hombre, bai. Baina beharko luke ere, bai. Esan dizut, poli ona eta poli txarra. Baten batik behar du poli gaiztoarena. Generoarekin, ez da? Ze begira izenekin orain zer gertatzen ari dan. Izan behar da gizon edo emakume. Eta gehiagorik ez dau. Feministagoa ere, feminismoa agertzen da. F, F non dago? F, nik dekot, nik dekot. Bai. Ekologikoagoa. Ekologiko. Ez Bueno, bederatzigarrena orduan, ez ze eskatuko diogu feministago, bai. Bai. Bueno, garai berrietara egokitzea, ez? Igual horrek ere, esan dizut, horrek laburtzen du beste guztia, ez? Bai, garai berrietara orokorrean. Hori da. Esan nahi duzu baita ere Zentzu guztian. gizarte igual agertuko da. Gizarte. Claro, baina Claro, hor gizarte emakume arte beharko luke ere Ba, bai. claro, jendarte hor ere beste, eta gazteago ere, ez da? Bai. Zuen Euskaltzaindian irudia ez da aiton kuadrilla bat. Bueno, ba, EITB-ko profesionalek Euskaltzaindia lankide nahi dute, euskal hizkuntzaren erraldoien sor bat jarri eta 21. mendeko komunikazioan jarduteko.